Guk esan aldugu erasoatuak izan garela, ez da? Bai. Ez da izen violentzia, baina erasotuak izan gara modu askotara, manera. Eraso bat hartzen dugu, begirada bat da eraso bat, komentario bat da eraso bat, nahi ez dugunean ikutzea da eraso bat. Hori da. Badak igualtzenean hori dela izeber moduko bat, ez? Bakarrik ikusten dela goiko kaldea, baina goiko kaldea aldotzegu esan edo izena dekola heltzen danean ja eraso fisiko batera, baina izeberra azpian badauz gauza asko bebai ez diezenak ikusten eta gure egunerokotasunean dekoguzenak oso txertatu da. Joan ginenean diskoteka batera, ez dut esan izena, eta esan dozkuen guk ez ginula ordaindu behar. Hori da. Mutiak bai, baina guk ez. Eta orduan guk gogoratzen duzu egin ginula aurre, eta esan ginunez nik ordainduko dut, ni pertsona bat naz, eta nire lagunek ordainduko deuen bezala nik ordainduko dut. Eta ganera entzun tipoak esaten, encima que no pagáis, ez? Eta niretzat hori da, niretzako irain bat. Totala. Niri hortxe momentuen iraindu dozten, zergaiti nik ez dut ordainduko. Hori da. Ni zer naz, opari bat barruen dauzen txotxoloantzat? Hori da. Hori zen zen, eta horrein behar dugu indarra, eta ez bakarrik hor, baizik eta jai guztietan, eta erasotzaileak jakitea aurrean eukingo gaituztela, eta hor pentsa gendun bebai, ez? Azkenean dela txikitatik ezitu behar den gauza bat, eta beharrezkoa dugula. Ezitu behar dugu. Gure herria ezitu behar da, gure gazteak ezitu behar dira, eurek dire datozenak. Alde batetik amorrua emoten dozte gaur egun honetaz hitz egin behar hori, baina beste batetik emoten dozte arrotasuna. Ze ja ez dau beldurrik, ja ez dau lotzarik aurre egiteko. Dauz erasoak eta herriak ikusi behar deu, gure herrian erasotzaia dauzela eta lanean gauzela hori geratzeko. Lehen esan ezer esaten. Eta bai esatea, behin eta berriz, egongo garela beti edozein erasoren aurrean. Eta zornotza izango dela morea. Morea.